pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Txinako loreontzi bat. Wanzu nekazari pobrea txabola batean bizi zen, bere emazte eta bere bi alabekin. Ezer gutxi izan arren, bazuten altxor oso berezi bat. Loreontzi zoragarri bat zuten. Arbaso nobleengandik jasotako loreontzi bat. Egun guztian eta beti lorez beteta egoten zen loreontzia. Loreontzia oso harro eta oso pozik sentitzen zen. Denek miresten zutelako eta etxekoentzako oso garrantzitsua zelako. Baina egun batean, Wanzuk bere familia bildu eta honelaxe esan zien. Urte oso txarra izan da, ez du euririk egin eta uzta oso eskaxa izan da. Loreontzia saltzen badugu, janaria eta haziak erosi ahal izango ditugu, eta ez gara gozea zilko. Loreontzia entzuten zegoen eta bere buruari dardarka esaten zion, baina nora eramango naute? Zer egingo didate? Zer gertatuko zait? Wanzu eta bere familia oso triste zeuden. Ez zitzaien beste irtenbiderik bururatzen. Loreontzia saldu besterik ez zuten. Biharamunean, Wanzuk loreontzia lasto artean bildu eta ondoren manta batez ere bildu zuen. Azokara iritsi zenean, hantxe denen begibistan manta zabaldu eta hortxe jarri zuen loreontzia erdi-erdian, denak ongi ikus zezaten. Jende asko zebilen loreontzia begiratzen alde batetik bestera, baina salneurria galdetu eta joan egiten ziren. Horrelako batean arrotz bat etorri zen, zaldun arrotz bat, eta Wanzuri salneurria galdetu ondoren eta beherapen bat eskatu ondoren, loreontzia erosi egin zuen. Wanzu oso pozik zegoen lortutako diruarekin. Loreontziak ordea negarrari ezin eutsi zegoen, bere jabea Wanzu urruntzen ikusi zuenean, eta zaldun dotorearen eskuetan dardarka zegoen eta berriro esaten zion bere kolkoari, nora eramango nau? Zer egingo dit? Zer gertatuko zait? Handik laister, egurrezko kutxa baten zegoen, itsasontzi baten bodegan, zalaparta eta balantza eta itsasoko olatu aldeekin ikaratuta.
bapatean talka izugarria entzun zen. Etzen hasi itsasontziko bodega urez betetzen. Itsasontziak arkaitzen kontra jo zuen eta ondora zijoan. Bodegako traste guztiak itsasontziko zulotzar batetik atera ziren. Eta loreontziaren kutxa ere hantxe atera zen balantzaka. Eta ondora iritsi zenean, kolpe batez egurrezko kutxa puskatu egin zen. Eta loreontzia hantxe geratu zen, bakarrik eta beldurtuta. Hau zori gaitza Nerea, esaten zuen loreontziako zen, bere burua puskatuta eta hantxe toki ezezagun batean ikusten zuelarik bakarrik. Baina han inguruan sirenatxo batzuek loreontziaren hotsak entzun eta zerbait berezia ikusi zuten. Bai loreontzi ederra, esan zuen sirenatxo batek. Oparituko diogu erreginari urte betetzean? Loreontziak ez zuen oso argi entzuten, talkatekoarekin pixka bat leloturik geratu zen. Bai, baina lehen bizi konpondu egin beharko dugu. Begira, zartateko pila bat ditu han eta hemen. Ikara ederra pasako zuen loreontzi honek. Azkenean, loreontzia bere onera etorri zenean, honela esan zien, beldurrak jota egon naiz bai gero! Eta pixka bat lasaiturik, gertatutako guztia kontatu zien sirenatxoei. Hauek txundituta entzuten zioten dena. Aldaketa ugari izan dituzu. Enperadorekin bizitu zara, nobleekin, nekazari baten familiarekin eta merkatari batek erosi zaitu. Orain, hemen zaude eta guk zainduko zaitugu, esan zioten sirenatxoek. Itsasoetako erregina asko poztu zen opariarekin, pilo bat gustatu zitzaion, eta loreontzia koralezko landare eta perlen artean hantxe jarri zuten. Pixkanaka ohitu egin zen, gustora sentitzen zen loreontzia inguru hartan, baina urteak pasa ahala, apurka memoria galtzen hasi zen. Itsas belarrez inguraturik, pixkanaka loreontzia eskutatzen hasi zen. Baina ez zion axola, bera gustora sentitzen zen. Dagoeneko hori bere etxea zelako. Denbora luzea igaro zen, eta egun batean itsaspea ikertzen ari ziren urpekari batzuk ikusi zituen. Hasieran loreontzia beldurtu egin zen, uste zuen monstro ikaragarri batzuk zirela. Baina segituan entzun zituenean, konturatu zen hori ez zela horrela. Ene bada, haze zortea dugun gaur. Ikusi zer dagoen hor. Hartu eta gora igoko dugu. Bere burua sarearen barruan ikusi zuenean, berriz ere loreontzia ikaratu egin zen, eta honela esaten zion bere kolkoari, aiene, baina nora eramango naute? Zer egingo didate? Zer gertatuko zait?
baina itsasontzian kontu handiarekin eta pixkanaka garbitu egin zuten. Eta garbitzen zijoazten heinean, loreontziaren kolore ederrak agertzen hasi ziren. Eta kontu handiarekin eta goxotasun handiarekin loreontzi osoa dena garbitu zuten. Ene bada, esan zuen urpekari batek. Baina, hau, Txinako loreontzi bat da, baina ez da edozein loreontzi. Dinastia batetako, dinastia aberats batetako, loreontzi bat da. Begira, begira zigilua. Monstruoek, urpekariek, jantziak kendu zituztenean, loreontziari memoria piztu egin zitzaion. Eta orduntxe hasi zen, enperadoreaz, nobleez, nekazariaren familiaz, merkatariaz, denaz oroitzen hasi zen. Baita itsasontzian izandako istripuaz ere. Gauza guzti horiek zerabiltzan gogoan, baina momentu horretan urpekari baten semea gerturatu eta honela esan zion. Gauza pila bat gertatu zaizkizu eta ikaratuta egongo zara, baina lasai, orain gurekin zaude eta ondo zainduta egongo zara. Loreontzia museo batean dago, kristalezko kutxa batean. Eta ordutik ona, gida batek egunero azaltzen die bisitariei haren istorioa. Txinatik etorritako loreontzi txit bereziaren istorioa. Bazenekien eserita ere dantzatu daitekela? Miruren saio honetan, familian eta lagunen artean gozatzeko aukera izango dugu. Musika izango da ikuskizunaren oinarri, istorio eta pasarte divertigarriekin uztartuz. Mirurekin kantatuz eta berarekin parte hartuz, emanaldi oso dinamikoa sortzen da, giro goxo eta atsegina sortuz. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Miruren nirekin dantzatu nahi ikuskizun berria. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados? Marraztira!